Iruña eta San Fermin, mende bat mundura zabalik. Lerro hauek idazteko unean, Iruña bete-betean murgilduta dago San Ferminen aurreko zirrara eta ilusio giroan. Kaleak, plazak eta auzoak egun paregabeak bizitzeko prestatzen ari dira. Egun horietan, partekatutako pozak, kulturak, kirolak eta elkarrekin egoteko gogoak mundu osoan ezaguna eta miretsia den ospakizun baten bihotz bihurtzen dute Iruña. Adiskideekin berriz elkartzeko egunak dira, bisitan datozenei gure ateak zabaltzekoak. Eta tradizioak bizirik mantenduz, etorkizunari begira dagoen gure hiriaz harro sentitzekoak. Aurtengo San Ferminek, gainera, garrantzi handiko bi gertakariren oihartzuna dakarte. Lehenengoa, fiesta eleberria argitaratu zeneko mendeurrena da. Ernest Hemingwayren lan hark 1926an kaleratuta, Iruña eta gure jaiak nazioarteko mapan kokatu zituen. Orrialde haien bidez, milioika lagunek ezagutu zuten gure festen giroa, emozioa eta berezitasuna. Harrezkero, San Ferminak herrialde askotako iruditeria kolektiboaren parte dira. 100 urte geroago, oraindik ere aitortzen dugu obraren balioa. Gure hiria, gure mugetatik harago ezagutarazteko leiho erabakigarria izan zen. Aurten, halaber, Iruña euskal pilotaren munduko hiriburu izendatu da. Aitorpen horrek gure identitatean sakon errotuta dagoen kirol eta kultura adierazpen hau balioan jartzen du. Hilabete hauetan, jarduera ugari antolatu dira izendapen hori ospatzeko eta pilota herritar guztiengana hurbiltzeko. Testuinguru horretan, San Fermin pilota torneo tradizionala Labrit pilota leku berrituan jokatuko da. Gune emblematiko hori berriz ere erreferentziazko agertoki bihurtuko da euskal pilotarentzat eta kirol hau pasioz bizi duten guztientzat. Eskuartean duzuen programa hau, jai orekatuak, anitzak eta erakargarriak eskaintzeko borondatearen emaitza da. Adin guztietako pertsonentzat pentsatutako egitaraua da. Bai Iruñan bizi direnentzat, bai egun hauetan gurekin bat egiten dutenentzat. Musikak, kulturak, kirolak, familientzako jarduerek, tradizioak eta proposamen berriek osatzen dute eskaintza zabalau. Pertsona bakoitzak San Ferminez gozatzeko bere modua aurki dezan. Baina jai hauek benetan definitzen dituena, haien izaera kolektiboa da. Horregatik, errespetutik, elkar bizitzatik eta elkar zaintzetik bizi ditzagula opa dizuet. Gure kaleak pertsona guztiok libre, seguru eta ongi etorriak sentituko garen espazioak izan daitezela, gure jatorria, adina edo egoera edozein dela ere. Egun hauek bizi gozatzera gonbidatzen zaituztet, gehien maite dituzuenekin partekatzera, eta guztion artean San Fermin irekiak, inklusiboak eta biziz beteak eraikitzen jarraitzera. Gora San Fermin! Joseba Asiron Saez, Iruñeko alkatea.